Irailaren 2 gure emankizunaren itzulera, Ipar Euskal Herrian eskolarat itzultzeko eguna ere hainitzentzat, 12 milion ikasle Frantziako estatuan, 110.000 Pirineo Atlantikoetan. Arratsaldeon Baionatik eta gure reportaietan ere Michel Esteban historialariak doktoretza lortzeko tesia aurkeztu berri duela munduko bigarren gerla garaian Ipar Euskal Herriko juduek jasan izan zutenaz, orain arte sekulan agertu ez diren informazioak ere argitaratu ditu. Eskolarat itzultzeko eguna izan da gaur Ipar Euskal Herrian, ikasle batzu pozik, hemen bezala Urruñan. Zenta jolasten naiz nire lagunarekin. Nire lagun bat joten da, baina ala ere kontat naiz. Hande jolasten kanpoan. Tarteka urduritasun pixka bat ere, burasuen artean ere, bereziki, aurrak lehen aldiko zuzten direlarik eskolan. Zaila izan da ustea alabala ere, eta jende guztien hoien artean ustea hola eta berak egitea bere bidea, ikusiko, ez naiz kezkatzen gu bezala inen du, bere bidea eta... Beida, gaur justu kointzitzen du lehen eguna 3 urteko alaba sartzen zen, 6 urtekoa ere bai, eta nik lanean nijoa, lehenengo eguna oporrak eta gero. Erakaslean zatere eta paberria. Gogo handiz eta ilusioz, berriz ere gure ikasleak aurkitzeko gogoekin, eta jakitun lehen aste hauek oso garrantzitsua direla, bai gelako giroa finkatzeko eta kuadro on bat finkatzeko lanean aritzeko. Giro orokorratik betikoa. Ustezko normaltasun batean, badakigu frantsesa inposatuen bezala euskara autuzkoa dela, eta hola egiten dugu sartzea beste urte batez, zoritxarrez. Seaskaren ikastolen ondoan, eskola pribatu eta publikuek ere ikasgela elebidunak irekitzen segitzen dute, aurten adibidez, 2 berri daude Lapurdiko hiriburuan. Bat, Baiona iparraldean eskola honetan, 28 izen emaiterekin, eta hori azpimarratzekoa da irekiera batentzat eta auzo honetan, 28 familiek izena eman dute haien aurra sail elebidun batean ikasteko, euskara ikasteko Baiona iparraldean, eta beste bat Prize auzoan, Baionaren beste aldean, auzo berri batean, eta han ere 12 izen emaite dira momentuko, eta han ere irekiko da sail elebidun bat. Baionako herriko etxeak euskarazko eskaintza orokortzen segitu nahi du. Lehen hezkuntzan 10 aurretik 4 euskara edo euskaraz ikasiko dute Ipar Euskal Herrian, halere gero bigarren mailarat pasatzen direlarik hainitzek uzten dute elebitasuna. Hori da gure kezka eta aurten guk bigabaik lan eginen dugu helburu honekin. Gelditzeko eta jarraitzeko zen eta ez da lehen mailako historia bat euskara ikastea edo euskalduntzea, da osoa. Ongi itzuli eskolarat eta kuraia ondeneri. Michel Esteban historialariak tesi aurkeztu berri du Paue eta Aturrialdeko unibertsitatean. Bere ikergaia Ipar Euskal Herriko juduen bizia eta jazarpena Bigarren Mundu Gerraren garaian. Baionako geltokian gara. Hemendik deportatuak izan ziren 155 judu, batez ere aurrak eta emazteak. Ez da bat ere ezagutua, deportazio horiek Euskal Herritik, Bigarren Gerra Mundiala garaian eta okupazioan Ipar Euskal Herrian bizi izan ziren 1100 judu. Baiona eta Biarritzeko komunitate ez gain, Frantziatik errefuxiaturik etorritakoak ere baziren, baita atzerritik ona heldutako juduak ere. Polonia, Hungaria, Turkiakoak. Hemendik ere Baionatik hasten dela deportazioa. Hasten da deportazioa trenez, juduak eramanak dira Merinakeko konzentrazio gune batean, frantses konzentrazio gune batean atxilotuak dira bizpahiru egun,
eta segidan eramanak dira Pariseko eskualdera eta segidan Auschwitzera. Hemendik joan ziren judu kasi gehienak Auschwitzen hil dira. 7 urteko ikerketa lana egin du. Okupazio garaiko dokumentu guztiak desagertu egin ziren Baionako suprefeturan, eta beraz, Frantziako hainbat artxibotan zein Berlinen, Varsovian edota Jerusalemen ibili da informazioa lortzeko. Hala, jakinak ez zirenak deskubritu ditu. Adibidez, Ipar Euskal Herrian 3 sarekada izan zirela juduen kontra. 1942 eta 44 urteen artean. Sarekada horiek Baionako suprefetak antolatzen du, alemanaren konduz eta kolaborazioan sartuz. Frantses poliziak baita ere jandarmeriak zerrendak baditu eta baita ere frantses administrazioak, Vichyko frantses administrazioa. Eta juduak poliziak eta jandarmek atxilotzen dute Baionan, Miarritzen, Donibane Lutzenen, Endaian, Erresoron. Eta orduan ihes egiten saiatu ziren familia anitz, 50 bat zenbatu ditu Estebanek, baina laguntza haien artean atzeman zuten nagusiki. Juduak laguntzen dira haien artean bereziki, familien artean, lagunen artean. Eta hemen egia erraiteko laguntza guti izan zela. Egungo egoerari begira ere, antzekotasunak topa ditzakegula uste du. Eta memoria txiki behar dugu, Ipar Euskal Herriko historioa da ere. Hori pentsatuz, garai hartan poderean, eskuin mutura, Frantzian poderean zen. Eta kolaborazioan sartzeko alemanekin, aski arrunta zen normala. Eta antisemitismoa edatzen derarik, arrazakeria edatzen da. Eta baita ere atzerritaren aurkako diskurtsuak. Hori lotua da dudarik gabe gure aktualitatearekin. Lan honekin beraz, iragana ezanzteko deia egiten du Estebanek, etorkizunean sekula errepika ez dadin. Pourquoi mon Dieu? Pourquoi mon Dieu? Aurtin, portuaren besta, larun batean, bakilekuen zoin gehiagoka hau egin dute, bakilekuen txapelketaren aintzinazken etapa. Helburua, aturri baiaz gozatzea, euskara sustatuz. Giro ona, biziki ona, eta irudi freskagarriak dudarik gabe. Aurtin beraz itxasontzien besta, ikusi duzuen bezala finala Getarian ondoko egunetan, eta bururatzeko goazen orain Urruñarat, egun hauetan herriko bestak baitituzte, eta atzo ate jokoa ospatu zuten. Bihar arte.